Egon zan preso eta gero eben erronkarin, Bidangotzen egon zan. Jarraitze ban bidangotzen, bai. Nire gurasoek eskondu ziren, zuze urtetan jaio zinen. Berrote duen, irurte lehenago. Irurte, berrogei zen eskondu ziren arek. Zolatzatik etorri Hogetan beretzi zen amaitu zen gerra. Da berrogei zen eskondu ziren, imaginau, zelako prisi esartu zen, ez? Eta, bueno, eske bizin bitxartien nire tia, asko egon zen, nire aitek esate ban, kartzelara bisiketan joakola tia hori, Epifania zen. Eta, joakola eta olako tripa hundi bat egaz da. Zahotzala, esto nagon beste ikuretxien ditorteko? Ez ba, supentzaizu zelako viaje ingo eban Bergaratik, zere da, Santoñara, tripa hundi bat egaz. Bueno, postinue, tia gero galdu lleban, haumie galdu lleban tia. Ze tokabakon oso egoera gogorra. Ama kartzelan, ume txikizek, eukezan ja, bi bai, ja Juan da Maria Luisa eukezan, eta Begoña zan, Republika egunekue, baina gero, ez? Ogeta, ez? Jaizota, bai, Carmen be jaizota. Ez, Carmen. Bai, Carmen Jusana, amama bizietan. Bai, bueno, ume txikipillo. Pilo bat. Antonio eta Carmelo izinez. Antonio eta Carmelo, falta? Bai, bueno, orduen karo, argi dau, batiak ezia bala atendidu be, hau, bazarreze eta horregatik sartu zen presie, eskontzeko. Eta holan eskondu ziren, eta tio, Osabie Rafael, jarraizeban bidango zen preso. Bai. Eta orduen... Eskonbideie iben. Eskonbideie ara iben. Da ama beti kontetaban hori. Berrizko estazioen zema pakete eruotzen eure. Tren hartu behar eta baharak, egozan bai berriztabak eta inguruetakoekan. Eta danak entera uzien, jente asko entera uzan, danak alegin duzien, paketen bat erueten. Julian Padurekue euen ospitelien tuberkuloso, Iruñan. Eta arepe bai, amazan bigarren lenguzu ero etxekarteko esan. Eta orduen ama kontetan daula peripezia bat izen zala bidangotxera heltzi. Peripezia bat, joen ziren, denengo trenien. Bai, zera, handoaidik. Bai, gero hartu eben, beste tren bat, Iruñera, ez? Bai. Eta lehizarandik, zera barori trena, izizena? Bai, bueno. Eta gero, ezeben topetan, Iruñan junzien Julianen gana, entrada hotzen paketie, ieben nolako, ez dakike, ezeben kontetan hori, baina entrada hobela paketie, eta gero, bidango zera. Eta ezebela topetan, non joen. Eta azkenien, guzien kamioi baten, basoko kamioi baten, ama itxiotzen txoferren onduen joeten, daite egurganien, hola nahi gauzien, bidangotzera. Baina igalen eronun esate ban ama, afarize prepara gotzela, ostatuen, eta han alako gizuri eder bat atara gotzela. Eta eureka, ja astute eukiela, zer zan be. Bai, zeite ben etxien katxarro bategaz urune, eta baite ben bestera bateko gixe, ez? Baina no gizuri ze ederra atara idotzen, hori. Eta orduen osabiaz, topauzienien, argal, itxura, eskazaz, bueno, eski zala bilurgarrez eurek ikustien. Eta hemen olako boltzatxo bat egaz, osabie. Eta zer dekokor? Hone neuri edie, neuri dituk honek. Kolilla, segarro kolilla, da beriek ziela. Segarro bat ikuste benien erretan, joeten ziela presuek, haren atzien
ez dakit, amaitu arte, bota, segarra mutxikine bota arte, juten ziela. Eta ez otzala, baina honen niri edituk, Eta orduen beriezielako hori importanti esan. Bueno, dauzabie egun, elgetan, itxortako frentien eridu iben, osabia. Metraia batek joan, eta eridut egon zan, baina, bueno, gero... Esatu zen. Bai, esatu zen.